Kaixo, gaurkoan arenan egingo dut partida, eta lizinekin jokatuko dut, eta set batekin egune eukiko taldekide. Erdi letalidad bezala ingo dut, zira batean, mina igotzeko, gero ordea txokasangrearen bian jongo naiz aguante asko ematen diolako lizini. A ber, nengo luxetan nibiaren kontra. Nik usteet aldi egula irabazi, osea, lehenengo hasieran batez ere nahiko errex. A ber, hartu behar dugu hau. Ondo. Wow. Ja, buelta berrete hemendik bestela. Komplikatu zego asko. Wow. Hau ona da. Azkeneko kua. Ondo. Euxilda eta baina anibia narrautzakin nau, nik usitiltzen duela. Ikusi beharko da aniberen kuak eman dira eta orain. Buah. Lortu irabaztea lehenengo partida. Ematen zuen ez azkenen galduko nula, baina bueno. Zerke, kada Ikusita gartiko tela. Ez da munduko berena, baina ez dago ezki. Ez dago ezki. Diseinekin. Bueno, arena ezakite bilizeaten, baina ni txanda honetan atera dutenen probatu behar, lehenengo aldiz. Eta asko ari ze gustatzen, modu hau. Grazea. Olaf eta... Wow, komplikatu Olaf eta Diego, ze... Olafen kontra asko komplikatzea gauza. Zea bizitza berreskuratzen du... Wow. Ondo ba, konta hor bizitza berreskuratu gautela. Eske, bikotekide hau gutzako sustaia da. Ze asko kontatzen dute ez geha gai guazkarritzeko bereiek, eta horrek den oso komplikatzen du. Batez ere sei ere izten bai nik uste dut nahiko amin egin dizaiok egula bietako bat hiltzeko gutxien ez da bila beste hilbiako atera, baina, ber. Nik uste dut merkurialak erosten bai ditugu. Ez da nahiko berrendo dago, baina nik uste ni behar idazi behar dugu eta gero ere fiz dago. Gero hemen, nik uste dutela txopa sangria, baina zaget igual traktarra ere probatzeko ezen gazke hongo. Ja. Ea fizitak hain. Ea zer onduz. Herria esan nuke gutxe egin duela. Kua gutxe egin dut. Bale. Hildegu... Baina arazoa hau da. Hartu barregu sendatu barria ez,
Aber orain. Wow, ondo jokatu dut. Vale, oain honek, bizirik irauteko gaitasun handia emango dit, txopa sangreak, beraz, partida hauek, osea, berez uste ranketak edo bade, osea, klasifikatze bat dau. Zaketu atxetan nahu zilarren uste dut, baina, bueno, ez da asko inporta didala, baina, bueno. Esan azkenari ez nezari oso emaitzunak lortzen. Zakit, igual ez dut pertsona jonak aukeratuko. A ber, jo, berriro Diego eta Olafen kontra. Ondo, bale, hilde guia bat. Utsu dinetko bazia gutxi behar, ez emuta ere. Ondo, behar pizten bigo eta jazta. Bale, bi horrekin ontsetan aldet, baina gero ja ezin goet beraz. Bueno, oain, a ber. Baina nik ez dut inmobilizatu ez? Bale, hau hartuko defentsibokin etorreko zeitela, baina berek, osea, ez okate inor kritikoa berez bilatuko dunik, beraz igual ez da, ez dut ezateko baliako igual, baina, bueno. Eske, immobilizatu berez ez inor immobilizatzen, osea, ez dut errearenak kontatzen denik. Beraz, besteak ez diate balio. Kain eta Fizz. Ea da. Bale, erre gautxe egin du. Ondo. Jarretzen du irazten egia zertalik early mizuna daukatela, baina gero elitean segurenik kosteko zeiku asko, bidez zaila da iraztea partida, baina orain bizitza asko ateratzen badugu, gutxienez bigarren postua lorrez dakigu. Nik uste hau ingo detela, ondo daula. Pero malmortio ere ondo zen. Baina esteraka bai, beraz, ikusiko dut. Ja, leukusan nibia. Lortzen dugun hartzea bi loreak. Bale, ondo. Asko airian feriatzen egia esan. Gutxo indet kua. Ondo, Lux hilda. Bale, bain denbora egiten badugu. Ondo. Jarritzen dugu irabazten.
Ea, osea, erosi ditut bi hauek. Eta gero hau, nik uste tiro hauek izango dela erosiko dituen objektuak. Baina ja Luxani beren kontra egin dugunez, erosiko eta hau zerrexagoa da beste hauetako baten kontra tokatzea. Osea, nik uste ezin diela berdinak tokatu bi aldiz jarraian. Bueno, hango ez ondo goaz, aberrola jarratzen daun. Eta nire erratxe txarrerekin bukatzen dugun ja. Hemen mota honetan ala ere berez, osea, diseina hartu dut, baina berez, esango nuke horrenak direla borrokalariak. Osea, bat baten kontra ondo biltzen dianak ez. Ondo. Ba, oso horrez irazi dugu. Ja, hain digazokot lehenkoan kendu nun Lixinen emotikona. Nik esan nuke txapelduneko hori nahi diala Atrox taulakoak. Eta ero Briarri bai oso ondo ikusi dut, Udiorre bai. Azkenean, osea, ariz Briar hitzaila da, baina bizitza lapurtzeko, osea, robo edebidarekin buildeatzen da jendea ez, eta oso ondo. Nik oso rendimendu honekin ikusi dut. Eta Udiorre bai, baina Udiorre gehiena AP eta pixka tanke joaten. A ber. Ikusita gortiko tela. Bueno. Ikusita ondo dobla. Bueno, hau ez ondo aize goteatzen konboaz, ari azkarriltzen hori ez bitako bat, baina, osea, borroka pixka luzatzen bada kaltzen dugu, zetikko dute eta ez egurikatzen borrokatzea. Osea, jain dira fizitak hain. Idele izango zen, bueno, ez hau ezki, baina kasi diego eta hola gehiago zentratzea magiaren kontrako resistentzietan, ez? Ematen ondo irazuko dutela Lux eta baina kontuz, ez Olaf egia da, Olaf oso ona dela bi hauen kontra bere herriari esker, baina, bueno, ja bukatu da bere herriaren denbora eta jazta. Baina herria duen bitartean ditzen badu, orduan ja, aldo. Ba, abartuko dut orain, Malmortiusa. Ez da, bueno, kasi igual isterako hobeto. No, seguro. Bueno, esterak hartukot. Pixka denen kontra balio dialako. Eta hori hartukot. Honek ematen dula zumito honek habilideak gehiagoten erabiltzeko aukera ematen du. Bale, handitu egin naiz. Ai, arrexe jarri dit. Bueno, joango naiz hartzera gauza bet. Bale, orain egin bertengo zaukarra da. Juan. Ezin izan ditu herria eman. Neko ezi jokatu betor. Ja, azken objektu bezala, nola gaude. Hau ez hau ezki... Hau ere zau ezki Olafentzako batez ere, baina zaiet ematen du garzu ditugula hitzeko Anibi eta Lux, ega gari zazkula kostatzen. Igual zerret erosokot tankeatzeko, hemen. Zaitit hau erosi, pixkat bien kontrolio dure, edo leko zezia. Hau erosokot. Ikuste zui habilideak prezio pedin borgazten erabili ditzazke dela.
Vale, etxe bazen herria daukat. Aurkari nazakit, agarri bigo. Utsa egin dut. Kua. Vale. Vale. Ba, hori ere zeko dugu. Ez egutzi behar sartzen zirkulo honetan. Ya está. Ondo. Ba, bale, horren galitzen da Lux eta Nibia. Ea. Hau ondo dugu. Hau ondo gutzen hasiera aldean, baina... Osea... ez, gara ez bakarri da partidarako. Bueno, hau hartuko dut. Ontatzeko balioko didala. Eta den guztiako litzei dake... Xabi hauek ondo... Bueno, hiruak daude ondo, baina zakit hau hartuko dut, eta... Bueno, hau... Ez dugu azkarritzen nire esan... Bai, a ber, xeatuko ara Lux hiltzen, hori dela errezen lehenengo. Ea, irazten dugun. Aniberen... Bueno, ez da guztien sartzen alde buruz, baina Aniberen arresia arazoa da. Wow. Ez ari Lux. Bueno, hain denak halko ditugu, bale, salduko dut armadura bakarrik, armadura ematen dielako, eta zerbait hauen kontra erabiltzeko. Ez daukate erristetze magikoa mozteko ezer. Ja, 60, gehiena honek emango dit. Suposatu eta horrexiko dela. Hola, xin. Baina, zortea daun, eta Lux hiltzen dugun horren. Wow, gelitu dut. Ustika da. Berrizitu emango di denbora. Eta ni flashi gabe. Utsi egin dut. Irabazi dugu. Nahiko justu baina irabazi dugu. Baina gaurek bizirik jarritzen dute. Nahiko gorra izaten partida. Ezakizu, nik uste dut build ondo daula. Eusla ezakizu alateko nukean. Oango zen erosikot eta zogatu txuba sangreak asko funtzionatu dit. Holaxe. Ea ba. Lux dezakegun azkar. Vale.
dena gastatu dute. ZNR-a ezakitzen bateko cooldowna dauka, baina amestezu izango, ontxeetan. Zegu lux ikusten, hala ere leku atxikitzea guri ondetortze dugu. Bueno, arrese gastatu manibiak, oi ondo dago. Oain, herriarekin boteko dut. Bai, bota dut herriarekin beste puntara. Beraz, bantxetan mina jasotzen dago. Oso, no? Ba, espero dut guztu dut izan. Jo, oso epikoa galitu azkenean, eta irazi dugu. Beraz, hurrengo arte.